Egun onden hori eta eskarrik asko tortzegatikan eta konbidatzeagatik. Nire hitzaldia esango ditu bi zati desberdinak. Lehenengo zatia hitzengo dut herria, Altzuren herria, 11. mendetikan gaur egunera nondik anora jonda, sagardogintzarekin eta baserriarekin. Eta bigarren zatia esango da, Zuaznabar Barrenaren baserriaren historioa, eta hor ikusiko dugu, esaten duguna orokorki gertatzen dena Altzon nola gauzatzen da baserri konkreto horretan. Nahi dut azpimarratu Zuaznabar baserriarena, zeren bere dokumentazioan ez dago bakarrikan familiaren paperak, daude debai herriaren paperak. Eta dokumentazio hau pribatua txertatu dut, artxibotan bilatu dutena hainbat dokumentazioarekin. Lehenengo gauza esan behar dutena, gaur egunean pentsatzen dugula Altzo dela herri txiki bat, baina benetan Altzo herri haundi bat zen Erdi Aroan eta 16. mendean eta 17. mendean. Niretzako ez da kasualidadea, lehenengo aipaketa Gipuzkoarena gertatzea hemen, Altzon, 1025. Eta ez da kasualidadea, esan duen bezala Xabierrek, aipamena horretan, hain nagusiak esatia Sagastiak. Hemen dakazute dokumento famatu hori, 1025. Goian dakazute azpimarratuta Sagastiak agertzen diren lekuan, eta beko aldian dakazute azpimarratuta Ipuzkoa agertzen den lekuan. Azpimagarria dira alde batetikan Sagastiak, baino ez da aipamena bat orokorra, da oso zehatza, eta dokumentuan agertzen dira gutxienez mugarri bezala 4 Sagastiak. Garzia Azenariz dela doaintza egiten duna jaunaren Sagastiak, Arrandari Santsoiz Sagastiak, Ugarte Zuaznabar, eta hemen importantea da Zuaznabar agertzen dela lekuko izena bezalakoa, eta Oxabio Sagastiak. Ere bai da importantea zati hemen beste lekuko izena bat agertzen da, Artzadun. Eta bai Zuaznabar eta bai Artzadun dira bi izenak eta bi baserriak mendean zehar mantendu direla Altzon. Hau daka hoi gertatzen zaigu 11. mendean, 13. mendea arte esan duen bezala Xabier dago garapena bat ekonomikoa eta garapena bat gizartean, baino gertatzen dira 14. mendean daude gatazka batzuk, aire nagusia daude borroka beren artean, beste aldetikan daude urte batzuk, baratzak hartzen dena, jasotzen dena oso usta txarra direna, izurriak, goziak, eta dago momentu bat, jendea ez dela bizi ondo. Dago krisi ekonomikoa, krisi bat soziala, eta momentu horretan, borroka hoie aide nagusiarena dirudienez, gudakago hemen bian, Olazabal familia, noblesia da, ez dakigu dago bando baten obestea, baina, poderea daka, eta dirudienez ez dago dokumento bat esaten duna, baina dena ematen du antza, Altzokoa babesteko indarkeria posible zuten egin Olazabaldenak, elkartzen dira Tolosarekin, 1374an, eta bihurtzen dira kaku barruan auzo bat, unibertsitatea Tolosan. Baina nola, berizteazuna batzukin. Beak Altzo mantentzen du kontzejua, dela bere administrazio sistema, mantentzen du mendiak eta lursaia, eta debai bere lursaiak eta bere ekoizpena ekonomikoa independentea. Ez duna mantentzen da jurisdizioa kriminala eta jurisdizio zibila, epaiketak egin behar ditu Tolosa. Horrela mantentzen dira, denbo asko, eta 16. mendean gaude momentu baten, momentu hori, txarra pasata gero, da momentu bat garapena ekonomiko eta sozial. 15. mendetikan aurrera, garapena soziala eta ekonomikoi zenekin dago lotuta. Dago lotuta hainbat gauzarekin.
Alde batetikan gatazkak aire nagusia dakatena desagertzen dira, erregea 1957an esaten du dorretxe guztiak altura batetikan aurrera arriskoa kendu behar duzute eta egin behar duzute materiala batekin posible dela hautzi opuskatu errex, egurra o ladrilloaz. Eta dakazute adibide bat oso garbila Loiolan, San Ignazioren etxean. Dakazute dorretxea, altura bateraino harriarekin eta gero ladrilloz. Normalki egiten zen egurrarekin. Beste aldetikan, dakagu errege katolikoak, direla jaun eta jabeak, kontrolatzen dute itsasoa, bai Europaldekoa eta bai Amerikaldekoa, eta hor merkataritza ugari egiten da. Beste aldetikan, gu dakagu tresna, gera untzigintzan, munduko, momentu horretan munduko onenak. Eta beste aldetikan, dakagu sagaztiak, baino lurra hau biztanleriaren gorapenarekin ez du ematen nahikoa jateko. Orduan, elikagaia etortzen da itsasoan aldetikan, bai arrantzaren aldetik eta bai merkataritzaren trukeren aldetik. Aire nagusia galtzen dute bere poderea eta Gipuzkoako paisaia eta Altzoko paisaia hasten da aldatzen. Eta hasten dira lehenengo eraikuntza, baserriak, edifikazio solidoa bezala, arriskoak eta harriarekin. Eta dira baserria lotuta sagardogintzarekin, dira baserri dolaria. Ni bilatu dut 16. mendean lehenengo zatian, eta iruditzen zait, garai horretan Altzo herri handia zela, sostela 20 baserriak ereikita Altzon. Ni jartzen 20 baserriak gehi Olazabal handia. Zein da data jarri dutena onduan? Data jarri dutena onduan da lehenengo aipamena bilatu dutena baserriarena. Bilatu baldin badut, aipamena hori 1551an nahi du esan asko ze lehenotikan dagoela egina. Nahi dut azpimarratu de bai gauza batzuk. Daude baserri batzuk, Zuaznabar, ja 16. mendean agertzen zaizkigula 3 Zuaznabar izautu duguna herrian. Zuaznabar, edo maten duenez dela lehenengoa, Zuaznabar, edo Zuaznabar handia o Zuaznabar de medio agertzen dena, bigarrena Zuaznabar barrena edo Zuaznabar de Juso, eta bestia Zuaznabar goiena o Zuaznabar de Suso. Dakagu de bai, beste baserria, joten direla gehitzen. Ikusten duzute, dire baserria batzuk mendean zehar jon direla mantentzen. Baserri hauek dakate egituraren aldetikan, eraikuntzaren aldetikan eta ekoizpen ekonomikoen aldetikan aldaketa nagusia bat. Daude, eraikitzen dira industria bezala. Baserriaren zati nagusia da dolaria. Hau igarti goiti da. Da 16. mendekoa eta hor ikusten da gutxi gora bera nola izango zen egitura. Barrenian dakate sekulako egitura, egurrezkoa, zaten dute abeak metro askokuak, 7, 14 edo gehiago, eta Zuaznabar handian bilatu dute abe bat ezakit 8-9 metrokoa, eta gero dakate torloju badikoela goitikan bera dela iten duna prensa zagardarekin. Orduan dakagu, antolaketa bat, baserria bat handiak, hemen dakazute adibide batzuk, eta baserriaren inguruan joten dira antolatzen bai gelak eta bai ikuiluak eta beste lekua baserriaren. Guk dakigu, ez du nahi izan hau bakarrikan dakagula, haue bakarrikan direna, baina azterna bilatu dira baserri dolariak Altzon, Zuaznabar handia, Zuaznabar barrena, Legarre, Jauregi goiena eta Jartza. Nik indut ikerketa bat Altzokoa, itzaldi baterako, baino usten dut, raskatzen baldin badu gehiago, agertuko zirela de bai, aztarna gehiago baserri tolariaren. Baserri tolari haue de bai, iten dute aldaketa bat harremana, gizarteren harremana. Baserria ez da bakarra eraikuntza bat. Baserria simbolo bada. Da familiaren oinarria eta simboloa.
Orduan, familiak, bai Gipuzkoan eta bai Altzon, saiatzen dira modu baten o bestean, baserria hori mantentzea familia. Eta mantentzeko familian iten dute eskontzako hitzarmena. Hemen maitasuna, zero patatero. Hemen falcon crest total. Oinorkoa, geldatu berduna baserria bat, semia, sarrena normalki, baino ez baldin badago semia, posible da zan alaba, bilatzen da persona egokiena baserria horrekin jarraitzeko, eskontzen da alboko, inguruko, alaba o seme batekin debai beste baserria indartsua. Horrela mantentzen da baserria beti familia batea. Baserriak ez dira ematen semiai testamentotan. Ematen dira eskontzaren hitzarmenetan. Eta hau da pixkat, pensioa, jubilazioa Jon Amonantzako. Zergatikan, zatik, gelditzen direna baserriarekin, bai, geldatzen zen sekulako ondarearekin. Baina posible duzan sekulako arazo ikusiko dugu gero bezala. Zergatikan, zergatizu geldatzen zen baserriarekin, baina doantza horren truke dakazu eskubide batzuk, bete beharra batzuk egiteko. Eta bete beharra da, zure anaiarre bai, eman behar diozu dotea bat, legitima bat. Baina ez zu nahi duzuna, zure gurasoa markatzen dutena. Eta dote hori markatzen da, pixka baserriaren baloren arabera eta ekintza ekonomikoen arabera. Beste aldetikan, beti hartzen dute hitzarmena Jon Amona beharekin bizi behar dutela. Eta dokumentazioan agertzen da vivir en una misma mesa y compañía. Da, sozietate bat ekonomikoa, empresariala. Zergatik izaten da, Jon Amona biziko dira hemen, biziko dira baserriko zatia honetan, eta gu dakagu sagaztia, dakagu aberea, dakagu hainbat gauzak, eta etekina eta nola erabiliko dugu gauza horiek, nondik anortzen dugu dirua, markatzen da eskritura horretan. Normalki, hitzarmena horiek betetzen dira, baino daude gauza batzuk, hausten direla eta debai agertzen da dokumentazio. 16. mendean, ikusten da, egoera altzokoa bi zatiarena oso ona dagoela, dela eta ikusten da ekintza nagusia direla, sagarrondoak eta zuaitz landaketa, sagardoren ekoizpena, abeltzantza eta agertzen dira hiriak, behiak, ardiak, arkumiak, errosinak, eta hori agertzen da eskontzaren hitzarmenetan. Hor ikusten da, eta debai tresneria, dakatena baratza eta lan egiteko, oso importantea dela. Eta debai agertzen da burnilaren merkataritza. Agertzen dira, hainbat biziraunak burnilaren merkataritzarekin. Egoera hori egiten du, herrian sortzia sentimentu bat, komunidadekoa guandikan indartsuena, eta bilatu du dokumentu hauek keneri asko nahi dute esan. Zergatik hau esplikatzen du, zergatikan 1715 nahi dute bildua bihurtu eta atera juridizizioa Tolosatikan. Alde batetikan 1554tikan eta 1555 iten dute hitzarmena bat, hemengo bizilagunak, San Salvador Elizaren obrak egiteko. Sakristia, kapilla, atiak eta hainbat obrak. Beste aldetikan, debai, iten dute konponketa galtzada batzuenak. Agertzen da dokumentotan, 1559an, Osarain, errotarena eta Errearte zelaiaren artea. Baina netzako importanteenak dira bi gauza hori. 1552an, iten dute hitzarmena bat, kontzejuak eta herritarrak esateko hitxe bat, eta hori nahi du esan, segurazki gertatu zela, baserri baten bat erretzen baldin bazen, nola lagundu baserritarra horrei eta ze baldintzetan. Eta debaiteretzako oso importantea da hau. Erabakitzen dute 1552an, zer terminoa, zer lekuak, zer lusaiak erabiliko dute hemen auzo lekua bezala. Eta agertzen dira lekuko izenak, Oraeta, Zurueta, Behobia, Huinzi eta Sasiora.
Orduan ikusten duzute hemen zerbaitei da muitzen. Ondo gaude ekonomikoki. Baina debai nahi dugu guren artian komunidadeko lotuera horiek indartu modu baten edo bestea. Eta horrela aiatzen gara 17. 1635an hiribildua gaur egun arte bihurtzen da altzo, baina nola? Gaur iten den bezala, diruarekin, eta ez edozein modura. Eta garai horretan, dokumentuan agertzen da, altzo, kako barruan, herri potolito da. Zati izaten du dokumentua, daudela, 81 biztanle ondo erroldatuta, eta beste 4 zalantzarekin. Orduan esaten du, nahi duzute independentzia? Primera, nik emango. Baina independentzia lortzeko, patu berdia zute 25 dukatu bizilana bakoitzarentzako. Dirutza bada. Baina ez da bakarrikan patu berduzula dirua hori bizilana bakoitzentzako. Zuk, gaur egunean bezala, egin berduzu tramitazio batzuk, papera batzuk, gestio batzuk, kortean, eta hori bai, zuk izendatu behar duzu persona bat zure izenean iteko koste batzuk ditu. Eta azkenian bihar dute 2.220 dukatu. Eta hortarako, fundatzen dute zentzu bat. Zer dira zentzuak? Dira maileguak. Mailegu horietan egiten da giro bat eskatu, jartzen da interesa bat urtean batu behar dena, eta bermea bezala jartzen dira herriko ondareak, lursaiak eta eraikinak. Eta debai jartzen dira bermea bezala 17 baserri. Haue dira, biztanlea dakatena hemen eskubidea bortzatzeko, beha botoa botatzeko, kontzejo izendatzeko, eta debai beak izendatuta izateko. Eta berriro, agertzen dira baserri potoloa. Ni nahi dut azpimarratu gauza bat. Eta hemen oso modernua zantzarete. Eta nahi ditu nago asko atentzioa. Bai, eman. Hemen, agertzen dira, kaso honetan Maria Zuaznabar alaba. Beste kasotan agertzen dira emazteak. Esan dut baserria bat ematen dela semea o alaba batei. Alaba ez du galtzen behinez baserria. Eta hitzarmenetan jartzen da, senar emazteak jaso dutena baserria, ez baldin badakate familia, seme alaba beak, baserrioi bueltatzen da berriro familia berbera. Ez da gelditzen o senarra o emazteren familia. Eta nahi dut azpimarratu, zergatik pentsatu, emazte bat dela baserriaren jabea. Eskontzen da eta dokumentazioan normalki izena agertzen da senarra. Bere ondasunaren administradore bezala. Baina hemen agertzen dira, bai senarrak eta bai emazteak. Bilek. Eta kaso honetan, Zuaznabar Barrenarena agertzen da atxa eta alaba. Ordu nahi du esan, jabea, ama zela, eta ez atxa. Eta zergatikan modernua, zati daude beste zentzu batzuk, herrian, hipotekatzen dira, bermea bezala jartzen direla, pentsatu dela gizona joten dena baserria bizitzea. Ez da bermea bezala jartzen baserria, jartzen da senarra o gizona horrek emandun dirua odotea baserrira. Eta niritzen zait oso raroa, eta niritzen zait oso aurreatuta. Zatinik gutxitan, lehen da biziko aldiz ikusi dutena. 17. mendean, esan duen bezala Xabier, daude aldaketa batzu paisaia. Eta ekonomia hasten dira arazo batzuk. Arazoa dira, ternuareko eskubidea bidaia joateko, 1630 ezin da joan. Eta hor dakagu, sagardoa, salmentarentzako, arlo bat importantea. Beste aldetikan, gazteluko koroa, ez da impotentea, ahi dira frantzesak, inglesak, pin, pan, pan, fuego, itxasoan daude hainbat gatazka, ez merkataritza debai bera dijua, eta beste aldetikan debai kartzen dira Amerikaretikan beste produktu batzuen landatzeko, bereziki hartoa,
eta oide bai joten da paisaia aldatzen. Eta beste aldetikan ardoa hartzen du, o modan jartzen da garai horretan. Hala ere, sagardoa bihurtzen da produktu gehiago hornitzeko familian barnean, baino altzoko baserri guztietan lehenengo gauza agertzen dena bere ondasunan, sus pertenecidos, dira sagaztiak. Egoera txarra honetan, daude familia batzuk, baserri horien mantentzeko familia batean, inberdutena hipotekatu, zentzua formatu, eta daude baserria batzuk daudela ezin buelta eman, bere zorra 100 eta 150 urte geroago. Eta hori agertzen da kontaduria de hipotekaz. Baina daude beste batzuk, esan direla azkarragoa, hobeto joan zaizkiola gauza, eta eraikitzen dutela baserri berria. Eta badakigu, garai horretan, 17. mendean, eraikitzen dira baserriak Ipintza Handi, Arretxe, Izagirre, Goikoetxea, Arzadun bitartea eta Arzadun Domingoenea. Beste aldetikan, zan dizut, batzuek oso gaizki pasten dute, 150 urte ezin buelta eman, eskatzen du mailegu bat, ezin dut ordaindu, eskatzen du beste bat eta pelota joten da hunditzen, baina daude beste persona batzuk joten direnak baserriak bere eskutan ez dakatela baserri bat, dihoazte gehitzen bere ondasuna. Eta dakagun kasua Juan de Etxeberria, dela Jabea Etxeberria, Arrese, Berako Etxe eta Izpearen baserria, gero agertzen da Andres Arzadun eta Ilarratzu, Juan de Arrese, Ignacio Etxeberria, eta ikusten duzute bi gauza. Egoera txarra da, baina krisi handia guztietan bezala, batzuek badakite nondikan nora bilatu, eta aurrera joatekin. Herriak, kontzejua, debai, gaizki pasten du, zentzuak eskatu behar du, eta zan dugu 1915 hiribildua bihurtzeko zirela 2008 dukatu, eta hemen 1958 urtean iten dute 2000 dukatuen zentzua. Banketxea garai hortakoak nagusienak ziren Eliza, Fraileak eta monjak. Eta ikusteko ez daudela distantziak, hemengo kontzejua, 17. mendean, eta hori bilatu duzu, 18. baserrian, eskatu zuten mailegua San Bartolome Donostiko monjei. Así que, pensatzen dugu, garai horretan jendia zela muitzen, baina jendia asko muitzen zen. Eta zentzu hau, kentzeko pasa ziren 57 urte eta bukatzen da 1705. Zan duten bezala, baserriak eta sagaztiak jarraitzen dute esaten oso importanteak eta ekintza ekonomikoa goandikan garrantzitsua. 18. mendean, orokorki Gipuzkoan, eta hemen maten duk zerbait gertatzen dena, sagaztiak joten dira paisaiatikan indarra galtzen, eta probintziko agintariak eta hainbat udalerriko agintariak iten dute legea batzuk babesteko sagardoegilean eta debai bezeroari. Eta bai foroetan eta udaletxeko ordenantzetan agertzen dira. Ikusten da, ekintzetan hartzen duna indarra, abeltzantza eta debai hemengo kasuan agertzen direla gaztanondoak eta aristiak joten direla kentzen lekua sagaztiei, baino goandikan agertzen dira. Hala ere, egoera txarra da, baino badakigu, garai honetan, 18. mendean, eraikitzen direla gutxienez beste bi baserriak, Zipentza eta Sasiai. Eta hau kontaduria de hipoteka sarrezak. Mendea bukaera, goandikan txarragoa da, eta bukaera txarragoa da, zati dakagu konbentzioko gerra, eta hemen Frantziko tropak intziuten sekulako txikizilua, eta hori hartzen du sekulako ondare txarrak, bai herritarrai, baino bereziki kontzejari. Garai horretan, azten dira 18. mendean bukaeran, lehenengo ni bilatu dutena, altzotarrak Ameriketara joaten dira.
eta joten dira Amerikara, pixkat laguntzeko itxiari, baserriari bere egoera bueltan. 19. mendea, ez da azten hobeto, zergatik hasten da bi gerrarekin. Independentziako gerra eta lehenengo gerra karlista. Eta egoera mugimentua zegoen mugatuta. Dokumento hau dago Zuaznavar barrenan, eta Gipuzkoatik ateratzeko behartzen nuen pasaporte berezi bat, 1813. Eta bitxiki bezala, ibiltzeko Kantabriko aldean, pasaportea behartzen nuen. Kontzejuak, bai Altxon eta Gipuzkoan 189,9 dakate ekintzak ekonomikoak gelditzen dira, gerrarengatik, beste aldetikan daude troperiak iten dutena frantzesak, beste aldetikan bai diputazioak eta bai beste agintariak jartzen dute hainbat exigentziak, hainbat bermea patzeko, eta ez dakate dirua patzeko. Nola egiten dute? Sistema da, uzten dute lursaia batzuk herritarra batei, herritarra ematen dio dirua, horren truke, eta baldintza, hasieran baino ez da betetzen, baldintza da, herria bueltatzen dizunean dirua, ni bueltatzen dizut lurra. Kaso honetan nik ez dut ikusi kasoi. Kaso honetan Altxo egiten du saldu lursaiak. Eta saltzen ditu bereziki gaztanondoak. Eta bai saltzen ditu ipentza itxea eta amategi itxea. Bat 1809 eta bestia 1810. Horrela, merkatuan sartzen dira, ateratzen dira lurra berriak, agertzen dira lurra berriak baldin badoen merkatuan, suposatzen du egiten direla eta badakigu baserria berriak, zergatik anzatik hemen dakatena baserria potoloa, erosten dute lursaia horiek, eraikitzen dute beste baserria batzuk, hor jartzen dute maizterrak, eta da modu bat lortzeko dirua beste modura baserriantzako. Eta badakigu 1860an, sostela orain baino biztanle gehiago, 500 eta 350. De bai, merkatuan agertzen dira persona berriak, eta dakagu zuen herritarra famatuena Miguel Joaquín Elizegi, hemen dakazute bere sinadura, bere letra, ez dakit izautzen zenuten, da bere testamentua, eta beak erosizun 1858an mintegiaren baserriaren laurdena. Gero kontzejuak eta epaiak ematen dio beste laurdena bat. Baina dago zerbait rarua, zatio da bere testamentua 1861ekoa, baino horrez da agertzen baserria hor. Agertzen dira pagadi batzuk eta bere herederua dira atia 3 laurdenetan eta anaia laurdena baten. Momentu honetan ikusten dugu Altxoren jarduerak ekonomikoak agertzen dela sagarraren laborantza, tipulak, eta agertzen da dokumentotan tipula hemengoak oso ona zirela, eta esaten dute direla lurrak dakatela bereiztasuna batzuk egiten dutela esati asko ze finagoak eta asko ze zabore honetakoak eta saltzen direla Tolosako eta Alboko merkatuetan. Agertzen dira bai barazkia, lekak eta beste batzuk. Abeltzantza hartzen du garrantzi garanta. Eta herrian ohiko dira hiriaren apostuak. Eta hemen dakazute dokumentoak apostu batena nola jarri ziren ze araua bete bertzuten bi pertsona apostu egin bertzutena. Eta ziren hain ohikoak probintzitikan idazten dutela esanez apostua debekatuta daudela. Eta enteratzen baldin badira, egiten direla apostu gehiago, izuna galanta jarko diola, bai herritarrai eta bai herriari. Orduan, bitxikeri bezala ebitu zait horrelako gauza, gero euskaldunak ez genuen idazten ez arrez, idazten genuen dena. Gero de bai agertzen da, egur salmenta eta zuaitz mintegiak. Bereziki aritzak. 20 eta 21. mendean,
20. mendean hasieran, sagardotegia bereziki Urumeako baiadan modan jartzen dira. Dakigu 1917-tik 1921 daudela 600 tolare gutxi gora bera sagardo egiten zutena, eta dokumentuak esaten dutena urtean bat bestiarekin 80.000 hektolitro sagardo egiten zutenak. Denak erabiltzen zuten bertako sagarra. Nahi dut azpimarratu, gaur egunean dena egiten bai Foru Aldundiak eta bai Euskal Sagardoa sustatzen hemengo sagarra barietateak, hoi hasi zela 1916an pomologiaren batzorde berezia sortu zenian sustatzeko sagardogintza eta sustatzeko sagarran egintza. Gerra Zibila eta gero, frankismoarekin dena galtzen da, eta 1967an sagardoa aiatzen da bere punto bajoenean. Gaur egunean sagardoa momentu oparoa bizi du, sektorea egin du apostu bat, marka bat, Euskal Sagardoa, kalidadezko produktu bat modu desberdinetan gastatzeko, eta bai apostu bat hemengo sagarrak, barietateak ekoizteko eta indarra hartzeko, eta gaur egunean hoi ikusi behar dugu. Sagarrondo batzuk daude Altzon, landatuta, eta dakagu 16 hektarea, ez dakit ondo esaten dut gutxi gora bera. 14 hektarea Feliz San Sebastian daka, eta beste 2 hektarea daka Lizeaga sagardotegikoa hemen landatu duna. Neiko nuke azpimarratu, aiatu geha 21. mendean, azkarneko, beste ez dit ematen den, 21. mendean, eta borobila itxin da. Hasi gara 1025ean, bukatzen dugu 2025ean, eta berriro sagardo eta sagar ekintza ekoizleak garrantzia hartu dute. Berriro, guan dela 1000 urte, Altzo zen erreferente bat sagastietan, eta gaur egun sagastietan bai Altzo beste referente bat.